Gaur, Euskal Herriko haitzarterik ikusgarri eta sakonenak zeharkatuko ditugu. Pirinioetako kontraormen artean estu-estu sartuta, Zuberoako hego-ekialdean. Santa Graziaran estua da gure abiapuntua. Arroilaz eta meldegiz beteriko labirinto honetan barrena, mendeetan zehar, mugaren aldebietako artzainek, erromesek eta bidaiariek erabili izan zituzten pasabide sekretuak aurkituko ditugu. Zatozte eta ikus ditzagun elkarrekin, Zuberoako haitzarte basatiak. Zen Eujarren. Eujarre, horma vertikalezko haitzarte zabal eta puskatu bata. Uhar batek urratu zuen duela 90 milioi urte, hemen metatu ziren kareharri bigunetan. Arkaitzik garaienetan, abiak egiten dituzte sai arreek. Eta ugatz bikote bat ere ikusi ahal izango dugu. Izan ere, hemen ezkutuko aterpea aurkitu dute bake-bakean egoteko. Antzinako bidea, arroilaren mendebaldeko maldaren oinetan doa, uharraren jauziei jarraiki. Bidea gorantz doa, ibiltariari bakerik eman gabe, 1000 metroko altuera tartea gainditu behar baita Pirinioetatik Santa Grazira. Nekez sinetxiko dugu, errekasto txiki honek haitzarte ikusgarri eta sakona sortu duenik, baina benetan halaxe izan da. Ibiltariak azkenik, haitzarte sakonetik irten eta atzean utziko ditu arroilaren arkaitz zorrotzak. Urrats gutxi batzuk egin eta paisaia zeharo aldatuko da. Amildegiak desagertu egingo dira, amezkaizto bat eduki izan bagenu bezala. Ibilbidea markatuta dago. Eta malda, gero eta xamurragoa dena, lautada bihurtuko da. Lautadak amezkeria dirudi erliebe bortitzezko mendi hauetan. Dagoeneko erraitzeko saroiak ditugu aurrez aurre, blaitutako belarrez estalitako estepa guri baten antzera. Bertan sortzen da Eujarreko arroilaren haitzak zauritu dituen uharra. Hona hemen, Pirinioetako artzainen tokirik mitikoenetako bat. Menditik, muga zeharkatuko dugu, beste haitzarte batera iritsi arte, Kakuetako haitzartea. Saiak egan dabiltza Pirinioen bizkarrezurraren gainean, Atlantikoan edo Mediterraneoan isurtzen diren uren banalerroaren gainean. Ginbal eta mendilepoa igaro orduko berriro ere Zuberoan sartu gara. Eta maldan berako bideari ekingo diogu, Pirinioetako iparraldeko hegalean amiltzen diren larre goxoetan. Gailurretik bera doan urak, arrakala sakon bat egin du lurrean. Hona hemen Kakuetako haitzartea, mendiaren bihotzeraino doan zauri ikaragarria. Kakueta dugu Euskal Lurraldeko arroilarik estu eta zuzenena. Baina artzain zuberotarren ibilbidea amildegitik urrun dago. Izan ere, amildegian sarritan galdu izan zaie abelbururen bat. Mendilerrotik aldentzen garen heinean, ikuspegi paregabeak zabalduko dira gure begien aurrean. Gure oinetan, oltzarteko pagadi bikaina dakusagu. Pagadia berantz doa, haranaren ondoraino. Hemendik, oltzarte osatzen duten bi haitzarteetako batera jaitsiko gara.
Eta zubi eseki bat zeharkatu ostean, atseden hartuko dugu azkenik Laugibarren. Bordetako mendibideak utzi, ezkerrerantz doan Bidezidorra hartu eta Itzartearen ekialdeko Malkarretik beherantz joango gara. Dagoeneko goian utzi ditugu Arkaitzak eta Saien abiak. Saiak baitira arroila honetako zaindariak. Bidean bera joango gara ziztu bizian. Alboetatik doazen errekastuen ure mariak beherago sortzen den uharraren indarra areagotzen du. Azkenean iritsi gara arroilaren ondoko landaren artean ezkutaturik dagoen Oladubiko zubira. Eta zurezko zubiaren gainetik, urek egin duten higadura lan bikainaz gozatuko dugu. Izan ere, ura hauen atzetik etorri gara Kartxelako iturburutik honaino. Urak ardiak nola jaten dituen ikusita, esan dezakegu 1,000,000 erdi urte barru, hemen beste Itzarte itzel bat izango dugula. Baina jarrai diezaiogun uraren bideari. Bidearen hurrengo zatia, estutasunik gabe doa Aitzartearen ezkerreko ertzetik. Bitartean, begira diezaiogun errekari. Gero eta jauzi bortitzagoak egiten baititu, lurraren erraiak leherrarazi nahirik. Alboetatik datozen beste ibai adar batzuek, errekaren indarra eta hitzak igatzeko duen ahalmena handitzen dute. Pagoak edonon jaiotzen dira, eta aspaldiko baso mozketek utzitako utxuneak estaltzen dituzte. Basoaren soilgune txiki batean bidegurutze batekin egingo dugu topo. Gure aurrean, Bidezidorrak berantz egingo du, Aitzartea zeharkatzen duen tokirik nagusieneraino, hots Oltzarteko pasabideraino. Bidezidorraren azken urratsak Aitzartearen hormetan zulatuta daude, eta bidearen azken zatian bira egin ondoren, zubia ikusi ahal izango dugu. Baina oraindik ere ezin dugu amildegiaren bukaera ikusi, 250 metroko sakoneran galduta baitago. Euskal Herriko pasabiderik zorabiagarriena dugu aurrez aurre. Altzairuzko kableetatik zintzilikatutako zubia. Zubiak kraska eta dardar egiten du gure oinen azpian, haizeak albo batetik kolpatzen gaituen bitartean. Oltzarteko zubia, 20. hamarkadan eraiki zuten Piamonte eskualdetik etorritako 20 etorkin italiarrek. Gizon haiek, Lombardi eta Morelo egur enpresa handiko beharginak ziren. Pirinioetako mendebaldean zeuden pagadi eta izeidi ugariak ustiatzeko eskubideak eskuratu zituzten, baita Oladubiko arroila elezinean zeuden basoak ustiatzekoa ere. Egurgile italiarrek egin zuten bideari esker, paisaia zoragarriak aurkitu zituzten, ordurarte bisitari eta eskualdeko bizilagunentzat ezkutuan egon zirenak. Zubiaren ondoan, Oladubiko arroiak bat egiten du Oladoko Aitzartearekin. Bata bestea bezain malkartsua da, baina Oladoko Aitzartea berriagoa da, horregatik ez da hain sakona. Oltzarteko zubia zeharkatu ostean, bidea airezabalean joango da malda erdian. Horri esker, bizi berri ditugun emozioetatik indar berrituta irtengo gara. Egurgile italiarrek ondo egin zuten euren lana, eta horregatik galtzada ondo ikus daiteke. Oraindik ere zigizaga doazen arrapala malkartsuetan bera joan behar badugu ere, iaia bukatu dugu gure ibilaldia. Berriro ere ibaiarekin egingo dugu topo, eta benetan kalterik gabea dela irudituko zaigu.
baina egia esan, gure eskarmentuari esker, badakigun mendiak lehertzeko gauza ere badela. Izan ere, Santa Grazitik abiatuta, Zuberoako 3 haitzarte apartak ikusi ditugu. Euliarre, Kakueta eta Oltzarte, 30 kilometroko ibilbide gogor bat eginez. Pirinioetako pasabide historikoetan gora joan gara, Zuberoako haitzarte basatietan barrena.